Arratzaldeon txoriene, hemen gauz atzalde bat geixau gure sukalde politxonetan, eta gaurkuan be bi errezeta gozo eta on ekartzen dotzuegu. Beti moruen, ez da? Beti hemen gorrezetak beti ona, goxuak, errezak. Bai, eta gaina, a ber, Patri, zu, ja gurekin aste bat eta piku dara oso egun batzu bai, eta konturatzen za, jentea, lantaldea bintzak gustora jaten dituela, ez dala guk hemen esaten dugula, ez, lantaldeak hemen dana janiten du, eta oinartekoak. Hemen ez da esebe sobratzen eta ez da eser botatzen. Zerik pentsatzen hauen, igual, inbeste gauza itxen ditugunez, igual etxera erungo gero faltzeko edo, baina ez da sobraten esebez, Hori seinale hona da. Bai, bikotiari esan, jana, ez da sobratzen. Hori ez. Hori kasi doia. Hori da. Orduan, bueno, gaur inbidogu edo hasibi gara pasta batekin, inbidogu kuyatxo pasta limoiakin, eta hau zelan inbidogu. Lehengo, pasta egosi eta ur edalontzi bat gorde, egosketan urana. Gero bitartian, sartagin baten, berakatzaliak xaflatan mostu eta limoian azal batekin gorritxu. Kuyatxuak kubo txikitan gehitxu, gatza eta piperbeltzan norberak bere gustora bota, eta kozinatu 10-15 minutuz. Egosketako ura gero gehitxu, bihurritutako pasta, gurina, limoian birrindura, gazta eta menda belarra. Minutu batzuk nahaztu, eta jazta. Tita. Holako errezetak ondo dauz, A ber, gu beti esaten duguna. Errezak ondo dau, eta baita sofistikatuak eta lan. Azkenean danon guztu inbar dugu. Eta hau da, hori, lau osagai, merkea... Oso merkea ikusten duzu. Ez dauk ezer. Bai, eta gozua, dala garrantzitsuena. Gainera gero jarri bihotzau, menda belarra, normalien pasta jendeak erlazionatzen dau, albakakin. Baina beste belar batzuk jarri geike. Berez, bueno, hasiko ga. Bale. Kosinatzen, eta kasu honetan espagetisak egin behar ditugu. Eta lehengo ingo dituguna egosi. Ur beruan, eta pasta egosi, hemen ditugu 200 gramo. Eta jarriko ditugu hemen. Jendiak normalian jartzen dauena da olixo apurtxo bat egosketan uran. Baina hori ez da guztiz biharrezkoa, ez da? Bueno, a ber, teoria daude hor, beti... Teoria mila. Familia guztietan, ero kuadrilla guztietan daukagu, koinatu, ero lagun azkar hori dakina danetik ardoen inguruan dakina, kirolan inguruan dakina. Dana golako bat familian ero. A ber, eta hor, teoria hori askotan aipatzen da, ez? Nik horren kontra behin izan dut, olia botatzean, ze batzuk ez itxasteko. Bueno, ez itxasteko esaukan zentzurik, segia da, olioa gainean geratzen danez, hor ez dauka zentzuri, baina batzuk esaten dute. Ja, baina gero, kentzen diozunean, ura olio hori pastarekin nazten da, eta gero ez da itxasten bere artean. Hori be tontakeri bada. Olioana gehiago da, egia pasta hemen egosten dugunean, almidoi askatzen du, almidoi geruza bat egiten da hor, eta gero pasta egosten dugunean etxean askotan gainezka egiten du. Olio horrek ekiditen du, pasta horrek gainezka egitea. Egiten da hor, almidoian partikulen artean sartzen da, eta ez da geruza hori gainean egiten, eta ez du irakiten kanporantza. Koiara basartzen badugu ere, hori ekidin aldugu, pasta kanpora ateratzen. Bai, azkenean, ez nahazteko, laburpena, ez bota olixorik, ez dau biharrik, eta ez nahazteko edo ez itxasteko, ur berua kantitateko purua haundixa, litro bat minimo, eta nahazten joetia. Ez da, ur berua nahazten joetia eta koiera batekin, da horrekin ekiditzen da pasta itxastia. Da gero, almidoiana komentau dozunean, almidoia gero eskentzeko, ze da osagai bat bihar duguna gero, pastakin eta saltxakin nahazteko. Eusteko, geratzeko itxatzita pastara. Ze, eta gero jende asko egiten dagoena da, egosi ostian urotzetik pasau. Ez, urotzetik pasau, eta, holan, txorrosta da handi bat ematea. Hori be, ez da komenigarrixa, ze almidoiak entzen dutza, eta azkenean gero gure pasta ez da inkrematxua geratuko saltxakin. Ni Patri 4 urte honitzen olako kirol marka batentzako korrika egiten da, gure nagusiak italiarra ziren. Eta haiekin nik asko ikasi nuen, eta, bueno, gauza batzuk esan zizkiaten, nik beti ematen nuela holan zirena, ez? Beti uste izan nituena holan zela. Esaten, eta pasta koiarakin jatea. Hori frantsesen txorrada bada. Italian inoiz ez dugu jaten pasta koiarakin. Hori ez da gurea. Gero, inoiz sakrilegio, italiar batek ikusten mazaiztue, pasta horra sartu baino lehen mosten, ero labanakin gero mosten,
hori ere, bueno, antza Italiatik bota inal zaituzke hori iten baina hori bakarrik umiek itzen dabe, nor jaten dau pasta eta mostu itzen dau espagetixak zarro ezkakin. Jende pila batek hartu eta horra bota, mostuta botatzen da. Bueno, jende hori ez da fiatzekoa. Eta ero Italian beti iten dana, guk iten du beti pasta iten du, eta ero saltza gainetik botatzen da. Italian beti iten dute sartaki batean aldamenean pasta saltza iten dute, eta gero saltza horri botatzen diote hemengo koiarakada bat, almidoian ura, Patrik Gorte ingo du, ur hori, ur hori botatzen dira, segatik, saltza hori gero iten dalako, itxatzi ingo dalako pastara. Guri nahi duguna, pastara itxastea saltza hori. Orduan, iten dute hemen auki aldamenean, da gero iten dute pasta bertara bota. Gero ikusiko nora geratzen den, ze azkenean horretarako gordatzen dugu egosketako ure dalontzisa, gero pastakin hobeto joeteko, ez da? Hori da helburua. Hemen ingo duguna da, 3 berakatz ale, txiki zatitu ze gero gorritxu inbiditzugu sartakin baten ontxe erakutzeko. Eta gero pastan beste akats bat edo jende asko egiten dauena da, pentsatzen daue pasta mota guztixek diela saltza mota guztixen dako, ez da? Eta azkenean, gu daukagu kasu honetan pasta luzia edo pasta fina espageti batzuk, eta hori nahazten da askotan, nik bakit teoria askoz begeixau dauela, baina nik niri italian erakutzi sostiena zan pasta motza saltxa krematxuekin, ze azkenean saltxa barrura sartzeko gaitxasuna dauka ez tomate saltxak eta gazta saltxak, eta gero pasta harina, saltxa harina. Holan espagetixak, saltxa harin honekin, barazkixak, gazta eta olixo apurtxo batekin. Hori azuet hori, ez dakizue zukaldari. Hor, makarroiak direnak, gero karakola modukoak olan bolatxoak direnak eta horiek behar dute saltza lodiagoa. Segatik, saltza fina bada, barrutik ies egiten duelako eta esaio itxasten. Saltza finetan, ordea, tomate saltza fin batek gero ondo itxasten da, ze bere harien artean eta geratzen da helduta eta hor finagoak erabiltzen ditu. Orduan, gero eta zuk esan duzula, makarroni olako era horrek lodia, saltza lodiagoa, eta aina pusketak ere sartzen di hor barruan, eta beraiek, guk danakin berdintzu iten du, baina mundua da, egia esan pastan hau mundua da, gero pasta freskoa, ero lehorra, pasta lehorra da, berez Italiako hegoaldekoa txiroa direna eta egiten dute gari gogorrarekin. Orduen horre bakarri dauka, gari gogorra eta ura. Eta ero pasta freskoa gehiago iparraldaikoa, goiko herrialdietako, eta hor ja etxian egiten du hemen pasta freskoa egin dugu behin baino gehiagotan txorienen. Eta hor bakizue osaiak izatien dila, irina, ura eta arrautza. Karo, arrautza garai batean izango zen zerbait. Arrautza mundu guztiak ezituen oioak izango, eta orduan, hori gehiagotor iparraldetik. Eta hemen etxea, egin izan dugunean pasta freskoa, beti arrautzarekin egin du, eta gari finarekin. Eta atzein nauenik pasta bat, ekarri biotona txorienera errezeta hori, eta guonton pastakin da. Holan, pasta... Daukate, nik, behar bazu, izoz gaiuan dau, zerabel izan dugu. Bixarko, ontxe ja, pasta egosten gabiz. Ez erosten ibiltzeko, nahi dut esan. Ez dut erosiko, da hemen dauela jakin ja, hemengo erabilikot, jasangarri xaua dalako, baina hori ezkenien, igual, ez dakit, alperra ematen dutzu pasta etxian itxia, ze pasta freskoak azkenean lana dauka, orduan hori erositza, supermerkatuan, gero betegarrixaz bete, saltxa batekin bota, eta geratzen zara, oso dotore, eta ez tozu, ez ezin, nagi bat zara, sakonean, badakigu, zuketan badakigu, baina zure gonbidatuak pentsako da, behitxu honek txorien ikusten da egunero, zelako ondo kosinatzen da. Bitelli, betegarria behar izan duzu, saltza behar izan duzu, ez ara nagia. Zigur, hori zan italiar azentua. Bitelli. Mostu mesedez. Nola ez ez. Orduan ez zara nagia nola ez ez. Jende batentzako jende nagia bak uste diten dau. Pasta betea erositen du, egositen du, eta listo. Eta nagiak erosten dute pasta betea latan saltzen dutena, irekitzen dute holan, prost, berotu, eta ja mikroin labera jutea, berotzera hori lana da. Orduan, nagiak ez esan. Hori egin behar da. Badauka bere, irekin behar duzu pasta, gero betegarrien behar duzu, gero mostu, ez da izer. Eta zu, badaukazu olako maniaren bat edo sukaldean.
Ni manixak. Italiarrek badauki ez, bere maniak pastan kontuan, ze erlijio bat da eurendako, baina zuk maniari daukazu sukaldean edo bizitzan, A ber, hor esaten dabe, gero eta adinean gorantza zoazen einean, gero eta mania gehiago dituzue. Orduan zuk jakingo zu orduan. Ez, bani kontrakoa gertatzen aizen. Lehen banauzkan maniatzu, baina gero kontuatu nahiz tontakeria diela esaten zu, baina hau zehatik itxen doni. Ez dauka zentzurik, igual kirolariak eta osoikoa da, kamiseta honekin ondo atera zitzaidan, hemenek aurrera, kamiseta hori, nahiz eta kriston zuluak, kantzontzioak ikusi izan ditu nik futbolean munduan erdi usteldolan papera bezala eta erorik jendien. Ez, honekin beti, honekin jumerda. Ez, orduan... Hori izakidan mania edo superstizioa edo... Baina, mania badia. Txoine, zigor, jarrikotzat, hemen jarri dugu berakatza apurtxo bat gorritzen, eta jarri dugu bai, holan limoia sal zatitxo bat, ze azkenean aroma asko dauka eta horrek emangotza freskotasuna. Bai, oso. Beraz, holan utziko, eta ontxe joan bigara kuiatxoa, aldogu aukeratu bi txiki, nik honek daukat forma holan arrarotakuak, baina aldoz aukeratu bi txiki edo haundi bat. Eta hau jarriko karratu txikixetan moztuta. Vale? Bitaten jarraitzu zure maniakin. Ez, nik ez teko zu bai? Nik ez asko, zuk zez jajingo zu. Ez dakit, Kastia, Sara, Kastiak eukin behar da hermanisa. Hau da, 13. programa da, zukia esagutitxo ez da nire manisak, edo? Zuk aldetu ez tezu, niri hermania dauko zen, nire bihotza zabaldu izut, azaldu dut, zer dan. Kaltzontziluen, ez dakit bihotza dugu ez da gauza da dan, Igor? Jendeak iten dauela, nik ez teko solako manisak. Osa, bai, lehen baneukan bat, behitu, hau beti iten duena, eta oraindik daukat hori, bakarra uste dut. Zapatilla beti, lehenengo eskumako zapatilla lotzen dut, kirola inbar badu. Ez dakiz egatik. Baina, hori nik uste dut, hanka horri pitxe hotelako lehenengo igual dalako natural, baina bestela ez dauko tolan beste manixak. Baina lehen ban euskan, eta gaur egun, askotan tontu, zaten, baina zer letxe hau. Ez da, lehen entrenatzen joten itzen da, gaurko entrenamendua ondo ateratzen bada, karrera bikain jungo da. Eta entrenamendu igual... Menik uste dut hori dela superstizioa mania baino gehiago. Nik maniak edo, zer da mania bat, orduan. Ni mania ez, nik daukat gusto batzuk. Ez dakit mania dan edo ez, baina niri gustatzen gata adibidez isiltasuna. Etxian. Ez gustatzen... Baina, juni marrintzen, ja. Ez. Lasai. Hori igual zure Andriak esango dago, baina nik behintzat... Etxien lasaitasuna. Etxien, lasaitasuna gustatzen gat, eta nire mutia gustatzen gako zarata. Itzartu eta irratisa jarri lehengo ordutik. Gero telebista naiz eta ikusi ez egon, txoriene bada ez jako importa, baina... Baina jentzutea horre, sakonien zeu zentzutea, eta nik guztiz kontrako gustatzen gauzutet, isiltasuna eta lasaitasuna. Orduan, nire mania da isiltasuna alde batetik, eta bestetik, ez dakit zesan, ez daukat olan... Mania hondirik, hemen apunta dut, oia gustatzen gatela ondo egin ja. Bueno, hori beti, baina hori ja arautzat da. Arautza da pertsona. Gure etxen hori nik beti ezautu dut araua, oiak beti eginda. Eta bikoteakin bizitzen berazan, oia, ederredo jau gainetik botata. Horregatxik ez da araua. Oia badauka modu bat eitekoa eta inin bida, eta isera gero eta lixua beto. Eta isera garbiek hori horren lako plazerrik, eta isera plantzaute badauz, hobetik jendalo. Niri gustatzen jat, hotel bat izango esan moduan. Nik beti jate dut, isarak ondo jarritxa, barrutik, eta holan gustatzen jat. Presion, barruan. Eta hori azkenien, hori da niretako munduko onena. Bajatu dut, pixat? Bajau apurtxo bat, bestela erraingo da, eta ez dugu nahi. Amabi, maika. Venga. Hau ja, espagetixak itzali ditugu, ontxe gordeko dugu, esan dugu, edalontzi bat bihar dugula, beraz, gordeko dugu egosketako urapur bat, eta hau, Iragazi. Iragazi ingo, hori da. Ez jatera taratzen. Itz hori. Prest daukazu. Prest daukat hemen ja, dana. Bueno, basuek olako mania ero, olako oitura ero, arraron batero badaukazu, Idatzi guri, txoriene abildua eite.eus, eta banatu, nahi baduzu, ez da zetan, Guk izenik ez dugu esango, hemen batek idatzi digu esaten, takit. Goizetan ez da izerriten duena. Eta Aitor Garrixa dan zehose jarri, ez jarri holan lotza Garrixa dien gauza, segero gube bai lotza pasatzen dugu zuen gauzekin. Jarriko hemen daukeu berakatza. Eta ontxe kuiatxoa joango gara, apurtxo bat, botatzen. Zontxe ja berakatza gorrituta dau. Eta ni bitartean joango naz mozten.
Orduan, mania gehixaurik ez daukaso. Ez, nik egia esan dizudan, lehen, eta ezautzen du jende, badauzkala olako, tipikoa dira, iskilera baten azpitik ez pasatzea, o andamio baten azpitik ez pasatzea, ez da ero hor badaude egun batzuk, ez da aste artea amairu, ez da zer, hor egunean jaen aize, nik egia esan ez da. Gaur dako aste azken amairu. Ez da aste ardia, baina. Eta? Ez aste azken amairu, ez da ezebez. Ez da pasetan ez. Ez. Bale. Larri nintzen. Ez dut pentsetan bintzat. Egia esan ez daukat eta badago, eta jendeak, ni lagun neukan, beraz euskala, jendeak izate ditu, arauak, ez? Bai. Nire bizitzan, nire 3 arauetako bada, beti hau lan nire, ero 2 arau, are berrogei arau zeuskan espada. Berrogei? Bai, holan danetarako zeukan. Eta gaina zien moldatzeko modukoak, moldatu alzien arauak zien. Zien zetan izan behar horrela. Egoera zeun nolako zen, aldatu itezituen araua. Oso gizon praktikoa zen. Eta arez, gaur egun ja, holako tantakeritan adin batetik aurrera zaten, nik 2 arau dauzkat. Nik pilo bat dauzkat, eta ez diota egiten kasu bateri ere ez. Ondo dau, behintzat fleksibilia izaten bazara. Ontxe, ez dakidan mania bat, edo oitxura bat, edo adikzio bat, baina jende askok erreiten dago, ez da? Eta hori da, nik uste dut, behitu, nire manietako bada, ni uste dut ezin izango nitzela bizi erretzen dauen norbaitekin. Ni nahi zatera erretzaile batek. Ez, inoiz, nik bai, ni bai. Nik, betxo, denbora oso gutxi, eta esan, egun guztia baki zerre joten ditzen, txikleakin. Ja. Emoteko, bera, nik txikleik ez ditu jate, baina, gure txian, zegoen arau bat, nire gelara ezin zan ino sartu erretzen, debekatu. Nik erretzarekin egia esan lehen oso gaizki pasatzen nuen, botak eta dan egiten nuen, usaintzen manuen tabakoaren usaia, oso gaizki eramaten nuen. Eta, gaur da eguna, urteen poderioz da tabernetan da ziginen sartzen, da hor nahi eta nahi ez, ikasi behar izan genduen. Horrekin... Mostin bihotzut, Mostin bihotzu zigoriturri eta 13. programa da ondeokan ez dakit gauza human jaten zen. Nik etxian daukat sua eta beti blokea biten jatone gauza modernuak. Zukaldariok egia esan, sua bezalakorik ez dago kozinatzeko. Edo zertako, basikoenetik hasita, patata tortilla bat eiteko, aldea dau, suarekin egin, ero olako indukzio, ero zerbait elektrikoan. Suak, azkenean, tortilla bat itiko garaian, inguru hauek, hau berotzea kanpokaldea oso garrantzitsua da. Eta indukzioak inoiz ez du berotuko sua berotzen duen moduan kanpokalde hau. Beti erditik emango du. Eta, hor, eta gainak gero, ez du inoiz, zean, azkenian da, hola, muitu, alde batera, ero bestera. Indar gehiago emon, indar gutxi emon. Hemen da... Bai, eta guen txegabiz, hori, obratan eta txien edo sukaldia aldatu nahian, eta nik nahi do sua mantendu, baina hori gabiz berbetan jendiekin, eta jendeek inoiz ez dau mantentzen da, beti aldatzen dau, olako gauzatara. Honek, askotan bebai, gauza honak ditzu, ze hori ez, daia potentzia da, batetik, 16 edo, 20? 20. 20, da azkenean, asko ematen dutzu bebai, kontrolatzeko denborak, eta bere gauza honak beba ditzu. Baina hor, a ber. Naixado sua. Patri, zukaldean, zure zukaldea danean, eta zuetako gehienok, sua izan duzu zuen etxean, duela urte batzuk, hau azkenean hau betiko ez da izan. Eta hor badakizu azkenean bai, hemen dago gehiena, zuan da gehiena eta minimo, ez? Gutxiengoa. Eta hor tartean badakizu, badaude, baita hemen bezala, 10-etik 20. Bai. Eta dano jakiten gendun, gutxi gora era, hor behiratzen jute zinen, ze alturetan jun. Eta txokoak, elkarte gastronomikoetan, normalean, nik ez dakit, ez dut ezagutzen bat ere, indukzioa edo... Sua ez daukate. Bai, zukalde industrialetan eta eramaten da geisha, o... Sua. Nik goratzen naiz, gure zukaldari ginenean, ja, 80. hamarkadan da, zukalde, ez daiz, frantziar bat hasi zen, ja, indukzioa eta jartzen da. Eta, ez zegoen oso, ni frantzian honitzen jatetxe batean, da, genuzkan, bi zukalde. Zukalde nagusia eta zukalde txikiara biltzen zen gehiago, egosketa luzeak eta iteko. Eta han indukzio bat zegoen, baina esan ezertarako erabiltzen. Erabiltzen zen nik uste bakarrik, inoiz, han genukan sukaldari bat, sukaldarientzako kozinatzen zuena. Bai. Eta harek inoiz ebiltzen zuen, baina, ez dakit, zerbaitan lapiko bat irakiten eukiteko, baina bestela, aukeran zuarekin beti. Beitu, hemen daukau gure pasta, gabixela itxen limoiaz eta kuiatxuakin, jarri dugu pasta ja urak endu dotzagu, eta hemen jarri dugu berakatza,
kuyatxoa laukitan gorritzen, eta limoia salan zatitxo bat. Hau, pastari espadotzasunai gehitzia, bebai jan leike, oi asko papar batzuk plantxan afaltzeko, eta hau, lagungarri bezala edo laguntzeko, da oso ondo etorten da. Edo arrozan dako, edo, kuyatxoa da gauza bat, osasuntxua, goxua. Bueno, eta zigarretara bueltatuz, Patri, bat denok esautu. Nik uste gu, han izan zen, ikastolatik institutura salto egin genuenean, orduan ez, 13 urtekin, badanak ez, nagusiago zarela, ero ez. Nik uste hor azten dala jendea. Arrokeria, eta jendea horra hasi zen erretzen asko, eta gaina, nik uste hori, tontakeria, ez, gehiago, beti ez, ez da, biurrik ero gaizto puntu hori, ero pixkat ez, ilegala izatean hori. Bai, basauen, Diario de Patricia zan saio bat, eta bertan agertzen da, meme, estatuko meme bilakatu da mutil bat, non agertzen zan, ez dakitz, aukiu zan 10 urte, 11 urte, 12 urte, eta agertzen zan, erretzen da, bere amak, erretzen zauela entera usarien, ara eraman zauen, ez dakit izan zan oso gauza ona edo ez, baina, bueno, agertzen da meme hori ez, pa que fumas, pa hacerme el xulo. Da horretarako zan azkenian, jendeak erreten zauen, hori, pur bat, ligatzeko, edo, nausixa zarela. Ni euskal lagunak parrandan bakarrik erretzen dutenak, agian. Bai, igual, normalean eguneko ez, baina, parranderen, igual, batzuk edatea moduan, zati da moduan, zigarroa erretzea baita ere. Eta erurren gune esatute, ajea usten diela begaiz, estarreko mina eta, ez da, nik egia da behin jendeak gaztetan azten danean erretzen, adizio puntua sortzen du zigarroak, eta eron nahi dutenean utzi, ezin utzi biltzen dire. Eta, gu sukaldaritza programa batean gauden ontan, janarekin ere, daztamena ero galdu iten da, ez da berdina antza, zapore berdinak hartzen erretzaiek eta ez erretzaiek. Orduan, denak kontra, baina ala ere jendeak, zenbat milaka eta milaka pertsona gaur egun oraindik, erretzen duten, beste pila bat saiatzen dira ustera, eta hemendik animoak guzti horiei, antza oso zaila izan behar da, eta bera, Bai, gure kide Julenek jartzen zaben gidoian, berak bakarrik juergan erraten dauela, baina poltsikoan dako ondo ataratzen jakola, ze beti eskatzen zauen orduan, merke ataraten jakoan. Eta bebai, hori ez, azkenian txarra da osasunantzako, txarra da poltsikoantzako. Nik ez da izan balio dan paketa da bate, baina ez da, astean, diru bat izan behar da, ez? Hori, nik ez da izan balio den paketea, baina 5 euro inguru ibiliko dira, ez? Eta, pentsa, pakete bat egunean erretzen duen batentzako, astean hori dirua da, azkenean, ez? Gero, askok esaten daue, konpretan joadia da supermerkaura joatia, garestixa ataraten dela. Garestixa ataraten da erretzea. Zetan zabiz barre, ez? Platera saldu momentu baten, saldu da baina lortu itxan, esan inbartu gure kide batek esan du, beralen erretzeia izan zara, utzi zion, eta horregatik, horren ondorioz gaur egun tofuari ez diola saborerik hartzen. Hori izango da errazoia. Horrek entzun zauen zure tofuan marmitakoa, inbizinula begunen baten, eta esan dagoen zedez, ez. Ai, ama. Bueno, pasta hemen daukau kuyatxua, limoia eta berakatza. Botadotzat gatza eta piperbeltza gainetik. Eta ontxe birrindu biot gazta apurtxo bat, bitartean. Patero bat eron eso, Patri. Bai. Bueno, betu guk, zorionez, lantaldean ez daukau erretzaierik, bai kafe maitaldeak, hemen, Patri eta Julen kenduta, eta Monika erustu behar, infusio gartzen dituztela, beste danak, gu ere drogaditoak bagara, ez? Azkenean, hartzen duguna da, kafea hartzen dugu, ez? Eta guk, egia esan... Kafea drogada da edo? Bueno, adizioa behar sortzen du. Nik ezagutu dut, nik kafea kendu initzen, dietista batekin hasi nintzen, eta kendu nintzen, eta lehenengo 2 egunetan kaferik hartu gabe buruko minakin egon nintzen. Benetan? Benetan. Nik erak isen kafea txarra zanik, pentsatzen kafea zara gauza bat... Ez, dena bezala neurrian, Patri, neurrian, parmesano gazta neurrian. 500 gramo jarri biotzau, gazta dana, eta kasunetan da gazta parmesanua. Baina jarri aldozue, gure zuen gazta, Idiazabal gazta aukitzen bozue, edo holan gazta, onjo bat edo gazta... Zapore duna eta pixkatolan lehorra ero gorputzarekin. Azkenean, pasta honek aukiko dauena da berakatza,
gero kuyatxoa, eta beraz eman bietzagu zapore apurtxo bat, bai, gaztaiak, ez? Bueno, esaten ditzen, Patri. Bai. Kafeak, adizioa, dago jendia ezin duela utzi. Eta eskatzen, behar du nire kafea, eguneroko kafea, ero. Asko asarretutatea da la itxen, ez? Eguneko lehengo kafea hartu arte, apur bat, umore txarraz dauz. Baita, gertatzen da. Eta niri gertatu izan zen, hori kafeak endu, eta lehengo, hori bi egunetan gogo txarra, buruko mina, eta gaina galdetu honi hau, eta ez, hori da kafeagatik. Kafeak endu zara, eta nik ez ditut, egunean bi, 3 asko jota hartu alditut, eta ez da horren beste, baina badago jente bat, egunean 4-5 baki hartzen ditu gutxien, ez? Gero tolerantzian arabera, ez? Adibidez, nire amak atzaldeko 5 aurrera deskafeinatu hartu bi dauze bestela, asko afektatzen dutza, eta nire mutilak aldau hartu 11 erditan, obaira joan baino lehen, holan kafe hutsa haundixa, eta loitzen da, hau. Nik 11 erditan kafe bat hartzen dut, eta 11 eta 32 lono. Bai. Ez dit ezer, gaur egun ez dit, ezer holan egiten, egia da lehen egiten nuela baita, holako lasterketa luzeak egiten genitunen gau guztia pasatzen genuen eskorrika, lasterketa baino lehenago, aste batzu lehenago kafeak kendu iten itzen. Gero efektu egiteko kafeak. Bestela, gauean hartzen zen duen, ez izuen ez erreiten, eta gaina kafeak badauka ondorio txar bat kiroleitean, deshidratatu iten duela. Orduan, horre gaina kendu iten dite likidoa, eta ez nahu esnatzen. Ezkenen infusio belarrak asko zuen abadia. Frau ditxuzu? Entzuten barre asko talde taldean atzetik, saiatu naiz, eta ez naute konbentzitu. Eta honitzen, probatu denakin. Probatu poleoa, probatu ditut denak. Poleua oso basikoa da, petzatzen naren esan bezustazula, pero ez dakizen bat. Badau, denda asko dauz, teak eta infusioak saltza dituztenak, daukiela igual, 120 mota desberdin infusioak. Azkenean, ekarrikotzut probatzeko. Eta kafearekin historia, beti entzun izan dugu, kafeak ez duela irakin behar. Segatik. Gaur kafe kontuak ekarren eta, esatezu, baina, eta gaur segatik, gaur segatik ez du irakin behar kafea. Zer gertatzen zain, nik irakin du kafea, eta berdina da, hartu, eta ez da, berdin da. Gaur sartu inaiz, gaur nahi eta espreski sartu inaiz, zarean pixkat, eta jartzen du hor. Bai, iten dana da, zuk irakiten baduzu, lurrundu egiten da, ura, hor, dagoen ura lurrundu egiten dela, eta kafea egiten dela, mikastu, holan fuerteagoa geratzen dana, kafe hori. Baina, ni beti dentzu da, mostu kafea, ez dakit? Bai, ospindu egiten da, ez zailo ezer gertatzen. Egiten dana da, konzentratu egiten dela gehiago. Zapore potenteagoa, eta dala mikatzagoa, eta zapore aldetik eta ezberdin egiten. Zigora, eta algo ez zugolako beste bat, limoia... Beste bat, daukat, haundixian. Betikua, txekua... Hori erabili izan gauen, behitu, hau. Hau, txorineko ikusentzuleok, hau dauki etxien, ze hau oso profesionala da, ez? Hori biar ere erabiliko du baita. Bai, hau normalien be, hau izaten dozue, beraz, hau erabili. Eta esposue holan zeo aurkitzen, edo basalantzarek edo izaten badozue, aldozkuzue Instagramera idatzi, abildua txorinetan, erantzun gotzu dugu. Edo bestela e-mailera lehen zigorrek esan dauela. Ontxe, birrindu dugu bideu limoi apurtxo bat, eta bitartian berriz itzali jat, eta berriz ezin izan dut jarri. Beraz, hau zu motelian piztu idazu mesedez. Holan ez mosteko jendea, hemendik aurra holan nio ostiko nire. Pam! Eta nila ostikoa jasotzen duanen badakirala zua. Igual hola more bat atara behitzu. Bai, eta ingo dola, 2 golpe, 5 eta 10 bitartean. 3 golpe, 10 eta 15, hola, indarra, ordan. Hori jungo gara. Gustatzen jate teknika hori, askotan igual, ez gura edo, igual, guratan itzalioan. Ez, baina, Lanberba asko itxen dagoenean zigorrek izango zat, jazta. Hori etxien da, Patri, isiltasuna etxien. Hemen lanean gaude, kontu kontari. Pentsa zure bikotea bestaldean dagoela eta orduan behar du telebista entzutea, zerbait dagoela. Jende asko kiten, egia da, jende asko telebista ikusten ez da egoten, baina gustatzen zaio entzuten egotea. Ni irrati zalea naiz, egia da etxean beti irratia piztuta izaten du, sukaldean, eta gustatzen zait entzutea irratia. Musika ez, irratia hitz egiten jendea entzutea gustatzen zait. Eta telebistak, funtzio berdin egiten digu azkenean. Orduan, hemen daukau, limoian birrindura. Bai. Eta ontxe gehitxu bihotzau, gure kuyatxuai dana. Alde batetik, pasta. Oka.
Gero pasta garatu jaku holan, forma, apurat lehor. Ez, baina ontxe horrekin. Orduan, ura gehitxu bihotzau, krematxua guaiteko, emangotzau bueltatxo batzuk. Nezu sardezka bat igual, Patri? Bai, mango gaitzen. Hemen, nik eta hemen, aipatu izan du, baina beti hori, gero buelta bat ematen diozu buruari, eta askotan esaten da, ez pasta egosita gero, oliba olioa botatzea gainetik, ez itxasteko pasta. Pasta horri, karo, beraren artean ez da itxatziko, baina ze gertatuko da, botatzen diun saltza ere, ez da itxatziko. Eta horregatik askotan egiten dugunean, tomate saltza botatzen badiogu, gero olioa bota badiogu, tomate saltza ez da gainean geratzen. Eta guk nahi duguna da, hemen oin, zapore guztiak eta dana ondo itxastia, hor bota duen likidoakin eta limoian azala eta hemen hasiko zaigu. Kamaran ondo ikusteko, eta ontxe honeik endukotzau limoia azala. Hauia ez du bihar. Ze honek hartu dugu bere zapore dana, eta hauia ez du bihar. Eta orduan ontxe joango gara, gehitzen. Alde batetik, gazta gehitzukotzau. Gazta, ondo. Gazta bai. Gazta desente. Desente. Txorienen egin izan dugu, karbonara erara originala, eta arek esne gainik ez dauka. Daukana gazta desente, arrautza, eta hemengo ura. Bitu, lehen gabizen esaten, italiarrak asko asarretzen diela, ez? Jarten, depende ze gauza itxen dozun pastakin, eta karbonara bat itxen bozu esnegaiakin, asarretu ingo dibe, bai. Ontxe, limoian azala, birrinduta, gurina joango da beruakin urtzen, gero, gehitxu dotzau ura, eta, bueno, ontxe erakutziko zelan geratzen dana, ze gero, menta belar batzu bai jarriko zau gaina. Asko itxan bida, zainakin bakarrik hemen, limoian eta benetan puntazo gara. Minutu baten etorriko gara. Behitu zelako ondo geratu den gure pasta, sukaldia be garbi utzi dugu pasta hobeto ikusteko, eta ontxe bukatzeko, esan dugu menda belarra gehitxu biaginula, belar batzuk. Ez? Azkenean freskotasuna ematen dotza, eta, bueno, niri asko gustatzen gatzelan geratzen da, limoiakin eta mendakin. Azkenean, akit uda, apur bat atzera utzi dugula, baina, bueno, udako oroitzapena izeteko, bitu erabili gehike. Errezeta hau. Hemen beho ondo geratzen dela, eta nik 2 aldiz indutila, izan da, honek pistatxoak, berrindu pixkat, eta pistatxoak oso ondo juten dira limoiarekin eta pastarekin nasketa honetan. Behitu? Nik hori italian ikusi errazeta batean, erran, pistatxoak, eta gainera, nekien lehenengo, fruitu lehor bat zala banekien, baina enuen nabaritzen zein, eta pistatxoa dira da. Hala, beti ikasten da. Danetan geratzen dio. Bueno, hau pixkan nahaztuko menda belarra hor sartzeko, eta ontxe zerbitzatuko dugu, nik pintza batzuk erabili ditut, badakit ez dela oso ohikoa italiako sukaldian, baina, bueno, behitu, hartuko dugu pasta apurtxo bat, jarriko dugu plater polit honetan. Gero, hala. Eta zein ezaio gustatzen pasta? Zein ez dakit. Lehenko gunean gabizen berbaiten txokolatia buruz, da txokolatia gustatzen jakon pertsona asko ezagutzen ginen, beraz, pastan dako ez dakit egongo da. Ja, baina, Patri, kontu da pastak bere zaporea zen hartzen du. Atarako jaratxo bat. Zuk botatzen diozunan zapore hartzen du. Bai, hori bai. Ez dauka zapore bere, orduan, zuk tomate saltza bat, ero olako itxaski saltza bat. Pasta hona bada konturatzen zara, Pasta hona bada bakarrik, olixua berakatza eta min apur bat, pikante apur bat, eta badau. Orduan, kuiatxoa jarrikotzeu gainetik, ze hau, kuiatxo pasta da. Eta gero bukatuko, behitu. Gazta gehixaukin, apurtxo bat. Gero jarriko menda belarra, holan osto txikitxo batzuk. Hemen jarriko itxugu. Piper beltza, beti. Freskua. Eta bukaeran. Hori bukaeran, beti. Eta aldala beti erosiolako, ez da berdina eotu momentuan, ero ja saltzen dutena eotuta. Eta? Ez da inungo difen. Oliba olio pikante apurtxo bat. Hau Italian asko gustatzen jakie jartzia, eta guri be. Bueno, guri berezikin neri. Oso ikoa da, Italiar jatetxe batera jote mazate, beti ikusiko zuelako ontzi bat olan pipermina barruan dauzkala, eta, zema buelta bota dizkizu? Lau buelta, ez? Piperbeltza? Bai, lau. Ez, piperbeltza ez. Pikantea.
Horatzen nahi zola nintzen. Ez da oso pikanti izango. Bueno, hau da, gure pasta, kuyatxo eta limoiakin. Sego xua. Seguru baietz. Bueno, joango gaiten... Ez dugu ingo pelikula hori moruan, ez? La dama y el vagabundo. Ez. Ni lasai, nik hemen dijanat. Nahi beti pasta, altzatu holan pixkat, iskina batera eraman... Holan mostu barik, Bueltak eban... Baitu eta holan biltzen, da guztu zer bitu. Oso ona benetan. Eta hau pikante gabe, Limoiana da... Puntazo bat. Puntazu esan dena. Bai. Eta hemen badaukazue behiua, Tristea da, beti disimulatzen ibili beharra, umei barazkia sartzeko, baina mendeko zu aukera. Aukero nada. Ontsa gatoz, urrengo resetiakin. Eta Patriziaren pasta zoragarria dastatu ondoren, beste errezeta berezi bat. Tai tortilla. Zer da tai tortilla? Tortilla frantzesa bat, ikutu tailandiarrarekin. Beitu. Exotikoa. Exotik, bai. Errez ingo du, beitu, nola ingo du. Lehenengo eguna da tipuletan berdea eta pipermina txiki ingo ditu. Aguakateari xafla batzuk atarako izkigu. Arrautzak irabiatu. Bestalde batetik, almidoia, soja eta limoi zukua nasi eta arrautzei gehituko diogu. Eta ero tortilla bat ingo normal. Pipermina eta botako izkigu, aguakateakin beteko dugu, bueltak emango izkigu eta lagungarri moduan ospinolio errez bat. Sojarekin, estiarekin eta jengibrearekin. Ensalada laguntzeko eta maira. Zako goxua, oso itxura ona. Aber, nola hasiko gara? Nola hasiko gara? Bitu, hasiko gara ospinolio bat egiten. Hortarako, hemen daukazu soja saltza, 15 gramo eta 15 gramo estia. Hoiek, hemen koiara batekin nasi, pixkat, berdin zait espadan tanan azten. Eta jengibre pixka bat birrindu diozu. Pixka bat zen bada? Atzamar bat? Atzamar erdi? Gitxi. Horako xafla bat potolotzue? Bai, xafla lo, bai. Pikante ikutua nahi du, baina ez pasatu. Lehen pastari baino gutxixiago. Ezagutze doztazu zen, edi... Horregatik. Hori. Oso pertsonala da, beraz, nivela parfurat altua da. Neurria. Eta gero hemen dauka tipuleta baten atzeko ostoa. Jendeak atzeko ostoa kendu iten dizkio. Atzeko ostoa hauek erabili. Tipulina badaukazu, tipulina fina, horri ere balio digu, baina tipuleta hau ez da bota beha. Hau erabiliten da, salda bat egiteko, ensaladari botatzeko, nik txiki eta ensaladari botatzen diot. Eta freskotasun puntu bat ematen dio, sapore aldetik eta ona dau. Eta ez da agian, hau gordineko horrela jan aldugu, ez da porruaren atzekaldea bezala, ez? Kosinatu inbar duzuela pixka bat, ero salda batean, ero erabili behar duzuela, eta gordine jateko pixka sakarra dala. Azkenen, sukaldian bet dana berziklatzen da, ez da? Ia dana. Bueno, isa dana. Nik ustot gehiena bai. Aprobetxa bain bida. Zamarran, arrautza eskolakin zeu zerrein, baina... Bueno, seguru badaudela. Hor, eskulanak eta itxeko... Bai, eskulanentzako eta nik entzun dut horturako eta ona dala, ez? Bai, azkenen, hori komposta moduan, ez? Hori, komposta moduan. Erabilalda. Igual etxien ez daukotzu holan etzara belar salia, edo, igual, aukitzen mozu perrexi edo, igual jarri zeik holan lurrien, baina ez da lagun bat eman, edo... Bueno, dan aprobetxo leike. Bota aldala, Patri, aldan gutxien bota. Bai, nik ikusi naben, neska bat agertu zen, Instagramen, eta berak dana berziklatzen zauen, eta ez zauen saborazko sortzen, ez? Sortzen, ez? Eta orduan, urte baten, bakarrik, bere bizitan sortu zauen, urte baten sortu zauen sabor dana, kabitzen zen, holan, plastikozko botila baten. Hori? Honena da, berziklatzea egin behar da nahi eta nahi ez, gero kontatu Alemanian zer gertatu den, botilekin da zer gertatu den, baina hoberena da, zaborrak ez sortzea. Zer, hori, nik ez da itemen aipatu du da, baina nire lagun batek, baserrian bizi da, eta ondoan beste bizilagunak, esan zion, datorren astetik aurrera, plastikoan birziklatu egiten dute, plastiko zuek zikin guztiak ero botatzeko dana, pasatu niri pasa boltza, nik erabiliko. Eta hartu eta honek, astero egunero, ematen zioten, egun hortan plastikoa sortu zuten sakarra, ez? Bai. Ia betera, baserrian atzekaldean erakutsi zen, behira zenbat gastatu duzuen hilean. Mendi bat. Osa, famili bakar batek mendi bat egin zuen, plastikoa nahiz eta gero berziklatzera eramaten zuten hori beti. Eske hori ikustiak... Hor konturatzen gara zenbat... Bai, zer eragina daukan. Zer eragina daukan da, erabiltzen plastikoan erosten ditula,
Aldala granelean erosi behar dira gauza. Zenbat eta zenbat gauza erosten ditugu, hori, ontziratuak, eta horrek usten da, zenbat... Bai, ontxe, Alemanian garagardo botiak luxuskuak bidurtu die, ze ezkenian hori ekoiztia oso garestixa bilegatu da, zetana presizio zigo da, kamiolariak be, ez da usain beste kristalak, da ezkenian askoz be garestixa da. Da jarri daue gauza bat, zen nik Finlandian ezagutu nahuela, zen nik Finlandian egon nintzen bizitzen, hilabete batzuk, eta hanbe, berdina zaukien, eta gauzia da, zuk eramaten bozu supermerkatutara gauza horrek, badauzki makina batzuk, eta gero botillako edo latako itzultzen dutzu 8-15 zentimo. Eta alata be jendiak be, ez da hainbeste berziklatzen. Dirua por medio egon da be, ez da itzen, beraz. Eta gainera, hori, Alemanian da Irlandan da, ez dutela garagardoa, botellatik erate dute, kristalean. Bereien dako latatik eratea dela, esaten dute, nivel basukoa, o ez dakit, ez dala elean. Jan behar dela hori, hortik. Botillatik. Bueno, aguakatea. Nola goiaz. Ondo, hemen indu dana da. Hau gero iteko, erresa da, tortilla ditu. Inditu dana hemen. Tipuletan, berdea, txikitu, gero pipermina, eta hori ningo ditu, aguakate, xafla batzuk atarako ditugu, eta hauekin jungo da beteta gure gaurko tortilla hau. Nahi izan ezkero, gazta bota aldiogu urdai espikoa, nahi duzuena, Baina, bueno, tai, egin behar dugunez, taierara, Zu Tailandian izan dako eza? Tailandian, bai. Behin izan gara, eta duela, zenbat urte, Alberto, 5 urte. 5 urte, eta, bueno, gastronomia gustatzen zaionantzako, Tailandia da... Paraixua. Nik uste nahi eta nahi eskon barran toki horietako bat. Zehan kalean jaten da merke, eta oso ondo, eta daukazu milak aukera. Bai, ni 2014an egon nintzen, da 23 urte naukan, bezaz, diru askorik ez, eta han oso merke jaten zan, beraz, guretako oso aproposa, eta gure poltzikoan dako oso aproposa. Eta Tailandian, deitzu zuztan, atentzioa, bitxikerixa pila bat dauz. Kamiseta barik gidatzia debekatuta dau. Hemen ere bai. Hemen bai. Hemen kamiseta barik niri geratu naute, guardia zibilak eta que no se puede conducir sin camiseta. Bai, igual da... Urduri jartzen dielako aurrekoak, ikuste dute olako gorputza, eta urduri jartzen die. Nik uste horregatik izango dela. Patri segundu bat. Hemen daukat patata almidoia, harto almidoia nahi duzuena. Soja saltza botako dut hemen, limoi, saltza, suku pixkat, eta hau nazi, eta hemen gehituko dugu. Oso ondo. Hemen nik enekien, baina debekatuta dago baita. Eta dakit geratu inindutelako eta sanziatelako ezin dala holan gidatu. Baina han adibidez, oinutxik gidaleike, zapata barik eta kaltzerri barik gidatu leike. Hemen uste esetze ez? Baina nok ikustetu, soi esan, oinutzi soi esan. Bueno, baina ez dakit, hori egisa da. Bueno, igual gelditzen badotzu edo. Gelditzen badotzu bai. Azkenean bai, orduen bai, baina bestela ez dakit. Baina badakit, niri gertatu zei bintzat, geratu inindutela kamiseta gabe, ber. Beitu. Eta gero, ez da dauela debekatuta, baina txarto ikusitza dau, holan burua beste bati ikutzia, edo eskua pasatzia buru gainetik. Ezkenean, budismoan gauza bada, ez? Ezkenean, errespetu falta bada. Bai, eta buruan omen da hola, ez, gizakiaren hori, eta ezin dela... Pipermina. Piperrautza badaukazu, pikantea bebai, bota aldioz nahi duzuena, Eta oin tortilla egiten jungo naiz. Nik ez dizuen zuen irakutzeko oin tortilla frantzesa bat egiten, ez? Suposo dut gehienak badakitela. Eta ezberdintasunak tortilla frantzesa eta tortilla espainiarren artean. Tortilla espainiarra da borobila eta frantzesa da luzenga. Inaldut patata tortilla bat frantzesa. Bai. Inbardosuna, patatakin eindako tortilla luzenga bat. Eta hori, jentia esate, bai, behar dute patata tortilla frantzesa bat. Horrek ez dauka zentzuri, niretako bintzat ez dauka zentzuri. Nik ez dut sekula entzun. Da, ontxe sabizela, patata tortilla iburuz berroa itxen, badabor, bakizu, betiko debatia, tipulakin, tipula barik, lehorra, isa holan goiarakin janbidan tortilla, zuzzetaldetakoa esa. Igual hemen adiskidetasun bat apurtzen da. Patre, patata tortilla eta hitz egiten ari bagada, patata eta kipula tortilla da. Bestela ez da patata tortilla. Hora dos gauz. Eta gero, neri guztetan jat, barrutik lehor ez egotia.
Gordina. Bai, gutxi. Ixa gordina, gutxi inda. Bai. Bueno, orduan lagunek izango gara. Bai. Hortan ni ere, nik patata tortilla beti kipularekin, nik etxean berakatza ere botatzen diot. Bai. Eta beti, gutxi inda, guk etxean gutxi inda. Egia da, gero, segun nora jun behar zaren, mendira basoaz eta hobeto dala, ordu batzuk egon behar bada hor kanpoko temperaturan, hobeto dala ondo inda egotea. Baina, bai, eta gordinik jaten bozu, bai, momentuan janin biozu zebestela, Bai, hor badaude, ohitura batzu lehen egiten genituena, eta arraroa, gutxi gertatu da, nik uste dut tortilla patatakin. Bai. Bueno, hemen ikusten duzu, ingo duna da, holako krepantzeko bat, aguakatia barruan sartuko dio, eta hemen barruan nahi duguna sartu aldigu, Beitu. Hola, vuelta, karriko gunantza, eta vuelta. Osondo. Eta listo, hau, badago. Ingo duna da. Zerbitzatu. Platertxo bat. Miskina batean. Gero, saltza pixkat. Hemen. Ondo nastuta hau saltzea, ez da? Oso ondo. Eta gero. Zelako trebetasuna. Ensalada pixkat, aldamenean. Bai. Ingo nagatzen bota dio. Eta zerbait freskoa jate aldera. Eta platera txukuntzi aldera. Oso ondo. Holan, oliba. Tanta bat. Eta hor, harto apurtxo bat bai ikusten dut. Eta horrek zien lantalde antzako, eta ero, hemen ikutu kurruskari bat emateko. Oso ondo. Eta hemen daukazue, gure tai tortilla. Bai bota aldi eguna bai. Bai? Saltza geixau. Ospinik ez diodan ez bota, ez, ensaladai. Ze badao jentea, ospina bota beharrean, soja saltza botatzen diona ensaladai. Hor bai, soja saltza erabiltzen baduzue, mesedez, gatzik ez erabili. Ze ja, nik tortilla ikusi duzue, gatzik ez dio dela bota. Zuk bixa botatza ensaladai, orduan, entsaladai izango da ez? Ensaladai. Salata. Eta gero, dauzkagu, honek harto frijitu hauek, horrekin bai egongo da. Potentia egongo da. Bueno, guk proba egin bidugu. Potentia esaten da, lau buelta pikante olio bota diona pastari. Bueno, zure bai meaz proba ingot, eta bitartian, bixara egongo gara, ez da? Agur txoriene. Honekin mugatzen dugu. Ondo izan,